izan, Gipuzkoan oso gustura ibili naiz, baina azken urteetan txapeketak ez direzin, batez be, jentik ez dagoelako. Bakarrik nabile bilidez Gipuzkoan hor, eta erabaki dut atzea Bizkaia etortzeaz. Berez Dimostarra naz, eta Bizkaikoa naiz ere, aukera okin dut bertan txapeketa parte hartutea. Pozik egot, eko moden hau, bakita urten ondo bilina zela, baina neban espero 24 ikiterik ez. Eta bueno, 25 hau bertan dau, eta egizan azkeneko marka egin neban garaian beste 10 urte gitxeak egin nebazala, eta gaur 24, hortze urbil ibilinez ez.